8 diska eta 24 urteko ibilbidearen ostean Gasteizko ska taldeak agur esan die eszenatokiei. Azken kontzertua uztailaren 28an emango dute Lakuntzan ospatuko den Atortxu Rock jaialdian. Egun horretan, Betagarriko kideekin batera, Valentziako Obrin Paz taldeko Xabi Saria eta Mikel Girones musikariak ere igoko dira oholtzara. Betagarriko kideek euren webgune ofizialean zabaldutako mezu labur batean eman dute agurraren berri. Bertan, zaleei eskerrak eman dizkiete eta uztailean Lakuntzara hurbiltzeko gomitea luzatu dute. Atortxu Rock jaialdiko antolatzaileek ere eskerritzak helarazi dizkiete Betagarriko kideei. Taldekideek eszenatoki gainean eta hauetatik kanpo ere erakutsitako elkartasuna gogora ekarriz.